Oso ondo. Venga, sí. Zuzenadua proiektua pertsona mitologikoei buruz da. Asko izan ditugu. Baina batez ere, lau. Hona hemen. Ja, animo basa jauna, jubi! Ja. Basoan bizi gara, horregaitik daukagu makila. Ilea eta bizarra luzea daukagu. Erraldoiak gara. Zer zaintzen dituzue zuek? Ardiak eta basoak. Oihukatzen ditugu. Artzainak artzainak. Zertaz ari zarete? Eta non bizi zarete? Kaixo! Kaixo! Gutartaloak gara! Erraldoi gaiztoak gara! Kobazuloan bizi gara! Harrapatu umetxoa eta jaten ditugu. Eta ardiak. Begi bat daukagu. Itxaron. Kaixo, usaginak gara. Daude onak, medikuak eta txarrak. Zuek zelakoak zarete. Ona. Vale. Kapela